Beste norbaiten lastanek arrotu dutela zure klitoriaren galerna. Badakit, nire izena basuegi edo altuegia oskatu duzulako. Badakit, nire izena arinegi edo motelegia oskatu duzulako. Eta batez ere, badakit,
Gosaritarako prest zeneukan bizkotxoa, iresten aditut dizudalako gauaren erdian. Denok dugu manifestatzeko eskubidea, baita gubiok ere. Eta gaur, kalera irtengo gara, bion artean adostutako pankartari helduta gurutzatuko dugu etorbide nagusia. Gaur, maitasuna saldu eta lapurtu zigun putaseme horren burua gura dugula aldarrikatzeko manifestatuko gara. Esan izu noiz badit, ies egingo nuela. Esan izun badirela, mila bide, zugandikat. Oroititzazu, garaionenak, iarri behan mugusuak, azkez ebiltzanean. Zinka beharko dut, maitaren, lotxati bat. Maite zaitut oso bat, esateko, entzuteko. Sastraka artean ezkutatu da ingero bihurria, ginkoaren gandik iesa. Eta zelatan jarri ditu bere lurrezko begiak eta kristalezko belarriak. Ardoa vertikalki ateratzen den iturriaren zibrizkinetatik, edaten duten beltxarra beltz majestatikoen lumajea, inbidia zizirakaren egin. Agure batek, zila bat eta ezertarako balioko ez aizkio minu lezio paritzen dizkio minu. Neskato maite mindu batek, musua ukatzen dio mutiko hile gorriari,
kide izateari utziko dion gau ezinbestekoari aurreratzen hariko balitzaio bezala. Ume kuadrilla bat karabeluzko balekin trafikatzen ari da, eta umeetako batek erruleta errusiarrera jokatzeko plastikozko revolverra erakutsi du mehatxagarra. Polenari alergia dion txakurrak, lore gordinenak usaintzen ditu bere buruaz beste egiteko. Eta txakurraren jabeak, mentazko freskagarriari trago luzea lapurtzen dio, bihar neuria egitea nahiko dukela erabakitzen dio bitartea. Arrastiria noiz iluntzen, hasiko zain dagoen hitzaileak, oinetako atzazalak mosten ditu, izki eta gurutze markaz, zaubitutako egurrezko banku batean. Prentsa saltzaileak jaitsi du kioskoko margo arosoloz bortzatutako pertsiana. Eta adierazpen askatasuna, akats ortografikoz jositako grafiti bat da. Pertsiana horretan. Munduan bere tokia aurkitzen duenean, aingeru bihurriak, beste nonbaiteko paisaia geri den postal bat iraliko dio jainkoari, nora ies egin ez duen argitzen. Nik ikusi dut erretratu hori, maite duzuna korroto duzun horrekin garagardo bat hartzen. Nik entzun dut elkarrizketa intimo hori, eta ez da inondik inora justua senarroiari zure maitaleak larrua ederto jotzen dizula aitortzea. Eta osaba, laino beltzekin hasi zen hondartzara etortzen, izebaren eskutik helduta etorri beharrean. Eta osabak, hondarrezko gazteluak egiteko eskatzen zidan, gero berak laino beltzek sortutako ekaitzekin suntxitu zitzen. Ondoan zauzkat lo, eta esango nuke, zuk egiten diozula enbarazu nire gogoan kokatu den itzalari. Zaurigan arma bizi pozak
dagoeneko ez dut zu nire osagarri izan zaitezen gura. Orain, bizkotxo guztia labekatzera sartzean, orean nahastea ahantzi zaidan osagai ez nahita ezkoa izan zaitezen gura dut. Bikiak bazkalondoko kuluskatik batera itzartu ziren arratxerorian. Batak besteari kontatu zion amestutakoa, eta besteak batari kontatu zion amestutakoa. Berba saioa amaitutakoan elkarren itzalak trukatu eta bakarka norberak bere bidea hartzeko ordua iritsi zitzaiela adostu zuten. Thank you.
igaro ezinen hortzarraren bezkaldean inoren eskalagun arratsoi beleen doinuz zeru ertzaren bezkaldean zego xoa izan zen nire musua nion ahotan sentitzea Museoko zitara, bikotea gutxe egin dizun Andere Jorotxati hori. Bai, zu, eta aurreko boroiak dara mazkizun hori. Zaudenan gelutik, kuadro honek bodego itxura soia badu ere, ez zaitez bidatu, aize aukituko baituzu. Bastertu itzazu, mai gainean iraulita dauden galenperren lepoko luma itxak eta egurrezko azpiletik sartu egin duten saramikatzak. Ikusten duzu zatu hori. Margolariak bigarren plano batera erbesteratu zuen zatoa. Kuadroa pintatu bitartean, ez zekielako bere lekuan zutik irauten. Basurde izterra zeharkatzen duen, mistoa eskuratu eta zulatu ezazu zatoaren larruan. Ez izan, ardoz zipristintzeko beldurik. Aspaldi arduratu ginen gu, margolariak lagatako ardo mozkinak edateaz. Atera gaitzazu, zatotik eta berandu bazatoz ere, ongi etorria izan zaitez, zaldun bakartien orgiera. Atorrak erantziko dizkiogu elkarri, eta banitateaz, literaturaz, eta eguraldiaz mintzatuko gara. Mende luzetan, ondutako mina daukagu zuri eskaintzeko. Akaso, beste denak ezagutuko dituzu. Trista, Akiles, Juda, Kixote, Hamlet, Damien. Dena gaude zure azal guriaren zain. Leher gaitzazu pasioz, mahatxu gogoen kontra. Zamalka gaitzazu kuadroaren tolesetan barrena. Uztu itzazu gurean karteak zure esperimentiekin. Eta gero, estali gaitzazu beti ere kolor sakonera gogartu, gure liburu imperfektuen azken horri aldeekin. Zure zain gaude aspalditik, eta iru
iruditzen zait, merezi dutela gure tintazko ezurrek amaiera duin bat liburu kiskalien egunerako, edo behinik behin satisfaktizio unetxo eterna bat letren memoriarako. Ez dut gezurrik esango, epaile jauna, ez dira koitxado hauek izan. Ordokia konfiskatu dizkiguten madarikatuek eta Fenisaren lurraldea gortxatu diguten sasikumeek ez daukate gizajo hauen inolako antzik. Atxilo hartu dituzuen hauek deabru eta ingeruak dira, eta guk gizakiak epaitu nahi ditugu, guk linbotarrak zigortu nahi ditugu. Loaren erresumarako iparrorratza zure logelan ahaztu nuenetik, hilak ikusten dituen lekuan, biziak ikusten ditut, nire logelako hormetan dantzan. Thank you.
psikoanalista komuniko txangotik noiz itzuli zain nagoela, etzan naiz baimenik eskatu barik dibanean. Eta kuluska laburraren ostean, hil nahi ez dudan euliak esnatu nahi. Loak hartu nahi berriro, baina hil nahi duen euliak esnatu nahi. Ez zuen bizi nahi. Horregatik deitu zidan gaueko urturik txikienean, bere erentzia moralik gabekoa uzten zidala esateko. Arengan lorratu bi
antzitakoaren zena. Pontzarek dizkigu jazkinak ez dirokentu, iluztuz zaigu urrundu. Ezagutzen erantzun dizun. Eta zure berben etenean, telefono lineak itzultzen zidan jamon orbanoa soinua ezagutzen ari nintzela begitatu zitzaidan. Beste norbait ari naiz ezagutzen. Lipar batez nire azala okupatu berri duen hori ari naiz ezagutzen. Bere abileziak eta ahuleziak ari naiz ezagutzen.
ezagutzen ari naizen horri bizkarra emanda, mututu dudan telefono dei batek eta zuri beltzeko fantasia batek ernaldu didaten barne beroaldia bortxa sakitu dezakeen maitalearen kalentura, errespetua edo zalantza ari naiz ezagutzen. Baten bata lapurtu eta jaiotza goiztiarraren sailera iritsi zara. Zuria bozkatzeko kutxa gardena dirudien plastikozko inkubagailuan datzan, jaioberriaren arnasean, mundura horren beste presarekin erortzeko motiboa dituguran. Atxagaren basurde zuria dugu bazkaltzeko elkartean. Metafora egokia izan liteke gaurko bilkura, ulertu nahiko lukeen arentzat. Honegatik egiten dugu topa aspaldiko lagunok. Inoiz existitu ez den iraganak, une zehatz honen lurrantzuak inbaditu ditzan. Zek,
bazuten beste 43.189 posizio nagikerian erortzeko. Baina zer diren gauzak, honetan ere, pagotxaren ifrentzua tokatu behar bine. Eskomuturretik libratu eta airean astindu dut. Masaje kardiovaskularra egin diot, balsalbaren maniobra eragokian praktikatuz. Ur berotan beratzen utzi dut. Izozgailuan sartu dut ilar poltsaren azpian. Tapakia askatu eta malgukiak behartu dizkiot betaurrekoen patilak estutzeko destornilagailuaz. Ez du jakiterik izan zenbat denbora eman dudan ordularia berpizteko alferrikako ahalegin horietan guztietan. Udaletxeko erloju digitala urte zahar gaueko eskien aurretik itzariko balitzere, bost bere gorri asolako itzaidak ediri. Nirea, urgentzia asko kontua zen. Eta kontua da, zure deia espero nuen ordua, baino segundo bat lehenago, gelditu zaidala lo, ordulari koordinatua. Thank you.
zu izan behar zinen. Ez ezagun maitea. Zu ez beste nio, etxera iko behar duena. Frutak, arroza, pasta eta maitasuna, uzkailuan ezin direla izosten utzi, esplikatuko zidan. Nire zilarrezko beste eguneko egunkaria, atzeko zaurrera irakurtzea, delitu ez dela argituko zidan. Irrati libretako novelak entzuteko antenak berantz okertuta jarri behar direla, kontatuko zidan. Nire pitoria horren xamur ferekatzearena, erleak orazten zenituen garaitik datorkizula aitortuko zidana. Errekak bere ibilguan daroana, obulu bitzatuaren izurkina ez dela esango zidana. Zergaren belarrira goxo xuxurretuko zidana. Gubiok ez garela, ez galtzaia, ez basterrekoak, ez zapalduak, ez gastuak. Gubiok ez garela, ez limbokoak, ez limboanak, ez limbotiarrak, ez limbonak. Gubiok, limbotarrak, besterik ez garela ugartzeko ez balean. Zu izan behar zinean, ez ezagun baitea, zu ez beste nioa, etxea, igo behar. Thank you.
atearen mailukoa jodun horbaitek behin, behatzetako azkazalak errotaflesaz kimatzen harrapatu naudan batekoaren oihartzunak, eta Parisetik helbide okerra eman dioten zikoina izango zela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodun horbaitek bi aldiz, katedraleko aldaren nagusitik ostutako kaliz faltsuen harrikoa egiten harrapatu naute danbatekoen oihartzunek, eta postariak niretzak zuzendutako maitasun gutunik ekarriko ez duela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodun horbaitek hiru aldiz, telebistan telenovela nigeriar baten lehen kapitulua ikusten harrapatu naute danbatekoen oihartzunek, eta osoko ume atzeratua karamelu esk etorri zaidala pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodun horbaitek lau aldiz, duela sei mende beltzez margotu nituen logelako paretak izarrinez apaintzen harrapatu naute danbatekoen oihartzunek, eta kuadrillako lau dibortziatuak aspirinazko miseriak eta kokainazko mirariak kontatzera datozkidala pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodun horbaitek bost aldiz, komunzuloak aitako peritutuako kainabereakin Alaskako izokinak arrantzatzen harrapatu naute danbatekoen oihartzunek, eta Jehovaren lekukoek ni baino okerrago dagoen beste norbait salba dezaketela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodun norbaitek sei aldiz, ostruka arrautza laurden batekin, batentzako patata tortilla prestatzen harrapatu naute danbatekoaren oihartzunek, eta kasaren kontagailua ikuskatzera datorren teknikari judutarra izan daitekela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodun norbaitek zazpi aldiz, Larus entziklopediaren isa eta igreko izkien sarrerak biltzen dituen liburuxkarekin koronel uniformea lixatzen harrapatu naute danbatekoen oihartzunek, eta zazpi ipotxen lanerako ereserkien berbek sovietar sindikalisten aserreak piztu ditzaketela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaitek zortzi aldiz, patioko leioaren egurrezko markoan marrazkio lasterketa ilegal baten apustuak trukatzen harrapatu naute danbatekoen oihartzunek, eta zortzigarren egunean oraindik jainkoa atxeden hartzen egon litekeela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodu norbaite bederatzi aldiz, hautzaroko albumean ageri diren ikastolako kideei bibote berdea marrazten harrapatu naute danbatekoen oihartzunek, eta adatxa mototx bakarrean bildua daraman neskatoak dagoeneko nigandi unibertso batera egon behar duela pentsatuta, ez dut aterik ireki. Atearen mailukoa jodun norbaitek hamar aldiz, oraingoan ez nuen aparteko zereginik eta atea ireki dut. Zu zara? Ez zintudan espero, baina ongi etorria zara berriro ere zure etxera. Nire gorpua aurkitu dute erreka bazterrean. Buruz bera nengoen eta metro gutxi geratzen zitzaizkidan legoatan zenbatzeko nire galera. Ez dakit zergatik erreskatatu dute nire gorpua. Zergatik ez didaten azken marearekin itsasoan galtzen utzi. Argi eta garbi idatzita neukan Alkandoraren ezkerreko patrikan notatxoa. Ez ukitu gorpua, mila esker. Gorpuaren jabeak zinatuta. Zergatik ez zuten aurkitzaileek eskola irakurtzen ikasi. Zergatik ez dituzte arakatzaileek erretirodunen betaurrekoak jantzi. Edo bere okerrean, suflarien betaurreko beltzak erantzi. Orain, erreklamazio aurkeztu beharko dut nire gorpuaren autopsiaz arduratu den biltegian. Eta dagoeneko, astu da daukat. Nolako nintzen.